6 kasu positibo berri erregistratu ditu Nafarroak eta hildakorik ez azken orduetan. Uztailaren 3an amaituko da zirkulazio zerga borondatez ordaintzeko epea, zeinetan Iruñeko udalak 9,7 milioi euro bilduko baititu. Nafarroko haurtzaindegiek eta etxe adiskidek konziliaziorako zerbitzu gisa egin ahal izango dute beren jarduera. Nafarrotik inguruko erkidegoetara mugitzeko baimena berreskuratu nahi dute ekainaren 21 baino lehen. Landa Garapeneko departamentuak 225.000 euroko diru laguntza baimendu du 2020an ekoizpen ekologikoa sustatzeko. Nafarroko Errege Artxibo Orokorrak omenaldia egin die bere emailei artxiboen nazioarteko egunean. Bere heriotzaren 75. urteurrenean, Nafarroko Artxibo Nagusiak gogoan izan du Joakin Larregla musikari nafarra, bere hasierako urteetako dokumentuak eta hainbat lanekin erakusketa eskainiko da ekainean zehar. Nafarroak koronavirusko 6 kasu positibo berri erregistratu ditu azken orduetan PCR-ek baieztatuta, eta ez da hildakorik zenbatu azken 24 ordutan, beraz, 10. eguna jarraian hildakorik gabe koronavirusagatik. Gaur egun 53 pertsona daude ospitaleratuta koronavirusagatik, 21 plantan erietxetan daude 9, zainketa intensiboko unitatetan eta 3 etxean. 2020ko urtarrilaren 1an, 118.064 ibilgailu zeuden erregistratuta Iruñan, hala ziklomotorrak nola autobusak, turismoak, atoia, furgonetak eta kamioiak. Horien guztiengatik ordaindu behar da trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga, zirkulazio zerga izenaz ezagunagoa dena. Zerga hori borondatez ordaintzeko epea uztailaren 3an amaituko da eta Iruñeko udalak 9,7 milioi euro bilduko ditu. Udalak 92.180 ordainagiri igorri dizkie ibilgailu horien titularrei. Hoietatik 70.779 ordainagiri 177,5 helbideratzearen bidez ordaintzen dira. Ordainagiri helbideratu hauekin udalak 7.583.408 euro jasoko ditu diru bilketa osoaren 78,4%. Tarifak ez dira igo, hortaz 2019koak mantendu dira. Udalaren egoitza elektronikoan webikoitza.pamplona.es webgunean tarifak xekaturik agertzen dira. Ibilgailu motaren, turismoa, kamioia, motoa, ziklomotorra, traktorea, atoia, erdi atoia, autobusa eta furgoneta eta hoien ezaugarrien arabera. Turismoi dagokionez adibidez tarifa txikiena 20,02 euro dira. 8 zaldi fiskal baino gutxiagoko ibilgailuentzat eta tarifa altuen aldiz 150,17 euro, 16 zaldi fiskal baino gehiagokorentzat. Uztailaren 3tik aurrera ordaindu gabeko ordainagiriak betearazteko bidearen bitartez kobratuko dituzte eta hurrengo egunetik aurrera 5% premiamendu errekargoa sortu eta aplikatuko zaie. Premiamendu probidentzia jakinaraz eta hurrengo hilabetetan, premiamendu errekargoa 10%koa izanen da, behin epe hori igarota premiamendu errekargoa 20%koa izanen da borondatez, ordaintzeko epea uztailak 3 amaitu zenetik sortutako berandutze interesak kobratuko dituzte eta enbargo prozedurak abiatuko zorrotz kobratze aldera. 2020ko zirkulazio zergaren aldizkako ordainagirien likidazioa Ogasuneko zuzendaritza 2020ko martxoaren 9an emandako ebazpenaren bidez onetsi zen eta apirilaren 20a ezarri zen borondatez ordaintzeko epe mugatzat. 2 egun geroaga martxoaren 11an Covidaren osasun krisiaren mehatxuari aurre egiteko lehenengo kontingentzia neurrietako bat izan zen aldizkako tributuak igortzeko ohiko prozesua bertan behera uztea, hau da, agindua zen hala jasotako ordainagirien argitalpena nola zergadunei etxez etxeko banaketa etetea. Apirilaren 1an kobratzeko epea etetea onetsi zen, zenbait tributu neurri hartu ziren. Besteak beste zergaren kobrantza uztailera geroratzea erabaki zen Ogasuneko zuzendaritzak
joan den apirilaren 23an emandako ebazpen bidez. Haurtzaindegiek eta etxe adiskidek Nafarroa deseskaladako 3. fasera igarotzearekin batera egin ahal izango dute beren jarduera lana eta familia bateragarri egiteko zerbitzu gisa. Horretarako Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak egindako protokoloa jarraitu beharko dute. Eskubide Sozialetako Departamentuko Familia Zuzendari ordetzak eskatuta. Dokumentu horretan gomendio jasotzen dira koronavirusaren aurrean langileen eta haurtzaindegietara eta etxe adiskidetara joaten diren haurren osasuna babestea bermatzeko. Neurria normaltasun berrirako transiziorako 2020ko apirilaren 28ko planaren barruan sartzen da. Plan horretan haur hezkuntzako ikastetxeak 6 urtera bitarteko haurrentzat irekitzeko aukera jasotzen da. Gurasoek aurrez aurreko lana malgutasun aukerari gabe egin beharko dutela egiaztatzen duten familientzat, beti ere edukiera mugatuta. Nafarroko gobernuak iragarri du ez dela bidezkoa hezkuntza departamentuak finantzaturiko aurre eskolak irekitzea, ezta baimendutako ikastetxe pribatuak ere, ez eta eskubide sozialetako departamentuaren mendeko 0 eta 3 urtekoentzat zentroak. Dena den badira haurtzaindegiak haur hezkuntzako ikastetxeak eta etxe adiskideak bezalako baliabideak. Hezkuntza departamentuak arautzen ez dituenak eta lana eta familia uztartzeko zerbitzu bezala hartzen direnak. Nafarroan 44 etxe adiskide eta 61 haurtzaindegi eta haur hezkuntzako ikastetxe daude, foru geografiko puntu ezberdinetan. Ekimen horiek jarduera ekonomiko pribatu bezala funtzionatzen dute eta familientzat laguntza garrantzitsua izan daitezke lanera sartzeko prozesuan. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak orain egindako dokumentuak ikastetxe horien funtzionamendurako jarraibideak eta gomendioak ematen dira. Gomendioak langileentzat naiz haurrentzat dira eta besteak beste alderdi hauek jorratzen dira. Sarrera eta irteera, higiene eta babeserako neurriak, lanaren eta espazioen antolamentua, lokalen eta ekipoen higienea eta garbitasuna eta desinfekzioa. Modu horretan birusa ahalik eta gutxien berraietzea eta haurren arteko kontaktuak gutxitzea lortu nahi da. Jasotzen diren neurrien artean eta Espainiako Pediatriako Elkartearen gomendioen arabera, 5 haur egongo dira zaintzaile bakoitzeko eta hori persona bera izango da lanaldi osoan. Adingabeko talde bakoitza, zaintzaile eta guzti itxia izango da eta gainerakoekin ez du kontaktorik izango. Etxe adiskideak deitzen direnen kasuan zentroiek arautzen dituen foru agindua berak areagotuko ditu. Protokoloaren arabera laber ez da komenigarria 0 eta 3 urte arteko haurren aurpegiko maskara erabiltzea. Maria Txibite Nafarroko Gobernuko lehendakariak mugakide diren erkidegoen arteko elkarrizketa eta koordinazioak garrantzitsutzat jo ditu. Lurralden arteko mugikortasuna berreskuratzeko beti ere osasun baldintzek horretarako aukera ematen badute. Ondorioz Txibitek adierazi zuen harremanetan jarraituko duela Eusko Alderdi Erkidegoko Errioxako eta Aragoiko lehendakariekin. Hala adierazi zuen Pedro Sánchez Espainiako Gobernuko presidentearekin izandako 13. konferentzian. Hain zuzen ere, Eusko Alderdi Erkidegotik Inigo Urkullu lehendakariak adierazi duenez, erkidego mugakidetako presidentekin Kantabria, Nafarroa eta Errioxa euren arteko mugikortasuna adostu ahal izango dute ekainaren 15erako eta mugaz Araindiko irekieraren aldeko apustua egin zuen jarduera ekonomikoa bultzatzeko. Bestalde Txibitek automobilgintzaren maila sortzeko eskatu zion Espainiako Gobernuari, sektorearen garapena dinamizatzeko eta bultzatzeko. Lan foro hori gobernu zentralak gidatuko luke eta bereziki automobilgintzaren sektoreak pisu espezifikoa duen autonomia erkidegoek eta industria sektore osoak parte hartuko lukete hala nola foru erkidegoak. Hala ere, herritarren erantzukizun indibiduala eskatu du berriro, Maria Txibitek birusak hor jarraitzen duelako eta kasu positiboak izaten jarraitzen dugulako. Hala foru erkidegoa 3. fasera sartu dela gogoratu, baina murrizketa batzuk hartzeko zurtzeriakin batez ere edukiera eta jarduera batzutan.
Nafarroko gobernuak landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuaren bitartez 225.000 euro emango ditu aurten Nafarroko nekazal produkzio ekologikoaren kontseiluaren jarduerak diruz laguntzeko. Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratutako laguntzen deialdia nekazaritza eta abeltzaintza ekologikoko produktua kontrolatzeko eta ziurtatzeko jarduerarako da, zehazki esaterako, eta asteartetik, ekainaren 9 hasita heldu den 23 bitarte eskatu ahal izango da. Nafarroko nekazal produkzio ekologikoaren kontseiluak laguntza araubidea Nafarroan produkzio ekologikoa kontrolatzeko agintari gisa 2016-2020 denboraldirako batetik estatuko laguntzei aplika dakieken Europako araudiaren arabera erregulatzen da. Eta bestetik landagarapeneko, nekazaritzako eta abeltzaintzako zuzendaritza nagusiak emandako ebazpenaren arabera, horren bitartez 2016-2020 denboraldirako laguntza erregulatzen duten oinarriak ezartzen dira. Kontseiluaren funtzioen artean honako hauek aurkitzen dira: ekoizleak eta instalazioak ikuskatzea, dagozkien laginak eta laborategi independenteetan egindako analisiak hartzea, produktu bat nekazaritza ekologikoa dela ziurtatu aurretik egin beharreko urrats bezala. Behin fase hori gaindituta, elikagaien etiketan jarri ahal izango dira produkzio ekologikoaren zenbait aipamen espezifiko. Nafarroko Errege Artxibo Orokorrak artxiboen nazioarteko eguna ospatuko du astearte honetan eta bideo bat argitaratuko du konfinamenduaren murrizketen ondoren esnatzean aipamen bat izan nahi duena eta aldi berean erakundeari dohaintzaren bat edo gordailuren bat egin dioten pertsona eta entitatei aitortza bat. Aurten pandemiaren aurrean prebentzio neurri gisa jarritako mugak direla eta ezingo da urte hurrena ospatu hitzaldiak, bisita gidatuak, tailerrak eta kontzertua bezalako edapen jardueretan egiten diren ohiko formatuetan. Nafarroko Artxiboaren funtsak urtetan zehar gehitzen joan dira Nafarroko pertsonek eta erakundek ondare gisa egindako ekarpenekin. Hori dela eta hoiei guztiei eskaini nahi die oroitzapenezko bideoa. Horrez gain aitortza bat egin nahi die dohaintzen eta gordailuen bitartez Nafarroko memoria, historia eta identitate gehitzen lagundu duten guztiei. Bideoa Errege Artxibo Nagusiaren esnatze berriaren aipamena da, konfinamenduan jasandako lozorroaren ondoren. Metafora hontan gaita doinuak, bere festa zarata alaiarekin Diana gisa ikusleari laguntzen dio. Erakundearen aurkikuntza berritua da, espazio adierazgarrienetatik egindako ibilbide baten bidez. Konserbatzen dituen altxor dokumental batzuei bizitza berria ematearekin batera, gogorarazi du instituzioak. Bideoren 2 bersio editatu dira. Lehenengoa YouTubeen kanalean eskura daiteke eta 2 minutu ingurukoa da eta bigarrena bersio luzatua da. Azken hori ekainaren 9koa gauerditik aurrera ikus daitekena Nafarroko musikaren eta arte eszenikoen artxiboaren web orrialdean. Bideoan Nafarroko Artxiboak Lizarrako gaiteroen ondare gisa gordetzen dituen partituren artean hautatutako 8 pieza erakusten dira. Gaiteroek kontzertu emaile aritu dira. Piezak hautatzerakoan eragina izan dute gauzatzearen ezaugarriek naiz urritasunak ikusleari haiek aurkitzeko egindako gonbidapen argian. Horri esker, Elkurdin Alfonso Ugarteren murga 1937an hil zen edo Mark Langenen Monfandangoren egokitzapena bezalako lanak berreskuratu ahal izan dira. Bideoan jasotako gainerako obrak gaita musikak azken aldian izandako bilakaeraren testigantzak dira, esate baterako Gloris Izar Martinezena, Estelleria, Valdelobos eta La Gallarda, Juan Carlos Duñabeitiarenak, Eulate, Jorge Valenciarena eta kontradantza Juan Ignacio Peñalbarena. Joaquin Larregla musikari nafar Airunberrin jaio zen 1875an. Bere heriotzaren 75. urteurrenean, Nafarroko Artxibo Nagusiak bere ibilbidearen inguruko erakusketa antolatu du, non agertzen diren bere argazki eta erretratuak, bere abesti ezagunen partiturak eta bere bizitzako hainbat dokumentu. Formatu txikiko erakusketa da, sarrera librea eta doainik da.
Zabalik egonen da ekaina osoan, Nafarroko Artxiboko beheko solairuan goizez 10:00 ordubitara eta arratsaldez 5:00 Nafarroko musika eta arte eszenikoen artxibo nagusiak utzitako materialari esker egin ahal izan da erakusketa hau. Tamaina handiko argazkia, Siempre Palante, San Francisco Xabierreri doinua, Gora Nafarroa eta hainbat pieza lortu dira, Iruñako Orfeoia, Sibanio Cervantes eta Uarte familiari esker. Material gehiena dohaintza moduan gordeta daude Nafarroko Artxibo Nagusian. Joakin Larregla musikari eta konpositore nafarra Irunberrin jaio zen 1875. Txikietatik musika zaletasun handia zuen eta Iruñan batxilergo ikasketekin batera ikasi zuen pianoa udaleko musika eskolan. 1881 bere aita Domingo Larreglak semearen zaletasuna ikusirik, Nafarroko Diputazioari beka eskatu zion, semea Madrilera joan ahal izateko musika konserbatorioko ikasketekin jarraitu dezan. Erakusketan ageri da beka eskaera egiterakoan aitak agertu zituen argudioak eta hainbat ziurtagiri. Orduan, Nafarroko Diputazioak 2000 erreal eman zizkion Madrilen ikasteko. Joakin Larregla ospetsu egin zen Laister eta Iruñako kontzertuetan Pablo Sarasaterekin eta hainbat kontzertu eman zituen.